Garapen jasangarriari begira, gizarte baketsu bezain inklusiboak sustatzea, jende guztiak justizia eskuratzeko aukera edukitzea, eta maila guztietan erakunde arduratsu eta eraginkorrak eratzea, gure lehentasunetakoa izan behar da. Horrez gain, pertsonei eta planetan lehentasuna ematen dieten helburu bateratuak izan behar ditugu. Nola? Lerrokatuta eta indarrak zein energia bateratuta lan egin behar dugu. Eta aliantzak sortu behar ditugu gobernuen, sektore pribatuaren eta gizarte zibilaren artean. Horrela, geure interes guztiak zaindu ahal izango ditugu. Bat egin dezagun! Gizarte baketsu bezain inklusiboak, jende guztiarentzako justizia eta erakunde arduratsuen eraketa sustatu nahi ditugu. Batez ere, eskualdeko eta nazioarteko lankidetza hobetu nahi dugu. Garapen jasangarria, zein alderdi anitzeko berdintasunezko merkataritza bermatzeko eta egonkortasun makroekonomikoa handitzeko. Guk, zuek, beraiek eta zuk, elkarrekin badaukagu hori guztia eta askoz gehiago lortzerik.